bi gonbidatu, bi gipuzkoarrek ekarri ditugu, baina bi nazioarteko izar. Pianoa eta dantza uztartzen dituen ikuskizuna aurkeztera datoz, Egalak artista handiak dira. Larunbatean Vitoria Eugenian aurkeztuko dute, estreinatuko dute, baina gaur hemen ondo-ondoan izango ditugu aurrerapen txiki bat. Biba Josu Okinena eta biba Iker Murillo, biba Egalak! Apa, bikote, arratsaldeo, ongi barua. Pintxe gure antzokira. Bueno, eskerrik asko etortzearren. Zuei. Josu eta Iker. Egalak, zer ematen dizkizue zuei Egalak? Zer sentiarazten dizue egan ari zaretela? Zuk esan behar duzu. Egan egiteko zuk. Egia esan, pentsamendua hiruak, lauak esan hobeto bizi izan deguna da. Pixkat historia kontatu nahi genuen eta lauak egal egin behar izan genuen, ez? Gaztea ginenan, eta, denak etxea bultatu ga, baina nik uste izena hori erabaki genuen horregatik, ez? Azkenean denak egal egin dugu, kanpoa joan eta etxea bultatu ga, ez? Enarak bezala, joan Hori da. Eta musikak ere badu Josu egan eginarazteko indarra eta gaitasuna. Publikoak ere sentituko du egan egingo duela zuekin? Zalantzari gabe. Musikarekin, dantzariekin, eta bereziki danon artean egindako ekintzarekin edo ekitaldiarekin. Gogoa bat genetin, egiteko. Azkenean, oain dela urte pila bat, elkarrekin oain dela 6 urte ezagutu ginen, eta beti buruan horrak gero proiektu bat egitea, eta... Iritsi da azken. Iritsi da, aurkitu dugu, eta iritsi da. Egin dezagun Egalak ikuskizunari buruz aipatu duzu zerbait, ezta? Kanpora joan egan egin behar izan duzue, hortik datorri izena, ezta? Egalak, zuen ametxe isegika egan egin behar izan duzuelako, Josu? Bai, eta egan egiteko baita ere aukeratu ditugu hildo bat musikaren aldetik, hau da euskal errepertorioa, euskal musika, euskal ondarea, eta pieza asko konposatutakoa euskal herritik at. Nik uste dut oso importantea dela hori azpimarratzea. Zerdikan askotan pentsatzen dugu gure kultura bakarrikan euskal herrian ekoiztu dela. Eta ez da bakarrikan hemen egindakoa, baizik eta Estatu Batuetan, Ameriketan eta leku askotan, zertikan euskal musikari askok hartu du bere bizitza juteko egan egiteko, eta beste leku baten sortzeko euskal musika baita ere. Bai, euskal musikari buruz ari gara, euskal errepertoriari buruz. Iker, kanpora joan ondoren, berriz onera itzuli zarete, hemen duzue Egalak ikuskizuna, eta euskal errepertorioa hartu duzue, ez da kasualitatea izango? Ez nik argi neukan. Hortatik aparte ere, argi neukan ere amaiera etxan izan bertzela. Baitan ere senarrakin batera ere, nik biek batera hartu dugu erabakia, nik argi neukan ere, eta behek santzian bani, orduan biak iten dugu batera. Eta argi neukan azkenekoa berezia izan bertzela, niretzako oso garrantzitsua da estenatokian ere kimika hori sentitzea, ez? Bai dantzatzeten pertsonakin, bai estenatokian hau jendearekin. Eta ze baino be, nire agurra lagun eta artista zora harria egin, ez? Eta etxean, ez da? Larunbatean, Donostian, Vitoria Eugenian aurkeztuko duzue. Etxeko emanaldia beti, bai. Nervio gehiena eta goten diena eta beti etxean. Asko gertatzen, baina baino ez zuek Rusian egizate, bolsoi, baina etxekoak okerra. Baina ez dauka zikusik. Etxean eske beti presio gehiago dago. Baina igual norberak autoexigentzi gehiago... Laguntza izu, azkenan familia eta lagun artean berotasun hori sentitzea ere oso politxa. Azkenan, okerna dia, baina, oso gustora sentitzen, ez? Hori esatean, Juan, batzutan ikusten zuen lehen lerroan eta zure familikoak meta, joder, ze esango te da. Atzeago hartu, Atzeago hartu zikusteko. Hori ba. Ez, oso gustora, oso gustora. Beraz, amaieraren hasiera moduko bat zuretzat, Iker? Bai, argi dokat. 23 modu hortan hartuko du, hasiera hemen izangoa, eta gero, aktuazio gehiago, proiektu gehiago ditugu. Proiektu azkena izangoa, arkatu, baina beste maraldi batzuk antolatu ditu, eta argi dokat, 23 azkeneko izango dago. Dira, Josu, urtarriak 21 larunbat honetan, Vitoria Eugenian izango duzue zuen estreinaldia, Egalak estreinaldia, nola zaudete, zita honen aurrean dena prest dago?
Dena prest Bai, dago. ez dago ezer zintzilik. Beti izango dia gauzak zintzilik. Gerora ere bai, ez da? Hombre, noski baietz. Baina hori da politena, zeatikan artea egitea edo musika interpretatzea edo antzatzea, dantzatzeko edo jotzeko bizirik izan behar zara. Eta gizakiak beti dazka gauza asko pendiente hobetzeko, aldatzeko eta aberasteko bere egiteko modua. Eta orduan, guk gurea egin dugu, eta hori konpartitu nahi dugu, eta guk disfrutatzen dugu asko egiten dugunarekin, eta ziur gaude jendeak asko disfrutatuko dula. Beraz, esaten duzunagatik, improvisazio puntu bat ere badago emanaldi bakoitzean, edo ez? Beti. Azaiz gertatuko den azkenean hilita martzean. Horro pieza bat badakizu zelan hasten da, baina zelan bukatu hori beste gauza bat da. Zuk presatzen duzu egin nahi duzuna, baina gero momentua beste mundu bat da. Foko bat erortzen baldin bada, hori Jarraitu behar du azkenean. Hori beste nota Jarraitu behar du. Hombre, jarraitu behar da nahi eta nahi ez. Adibidez. Bueno, guk momentuz disfrutatzeko hegalak ezagutzen joateko gogoa daukagu. Ikus ezagun aurrerapen txiki bat? Ahí va. Zeitxura ona, eta hemen ari ginen izketan, eta pentsatzut, etxekoek ere pentsatuko zutela ze lekua. Eta esan dugu, zugarramordi da, baina ez da zugarramordi. Zer da hori? Nun da hori? Lantzaroten. Lantzarotena? Bai, jameos de lagoa, kobazulo natural bat, bai. Hor ez da, argirik ez da ezer. Azkenean, estenatokia olakoa da. Osa, antzoki bat eginda daukate, kobazulo barruan. Hori da. Baina sarrikoak eta ikusten dira hori iruietan. Eta egiten du bat, ez da zuen filosofiarekin, ez da horre kobazulotik toki zoragarria. Egan mundura, ez da? Bai, guk mantendu nahi gendun gure filosofia eta grabatzea Euskal Herritik eta baita ere kobazulo baten, zeatikan kobazulo batetik ateratzen dira baita ere izkutatuta daugen altxorrak. Hau da ondarea, Euskal ondarearen piezak eta horregatikan erabaki gendun horregitea. Oso ederra, Bai, oso ederra. Lehen aipatu dugu nola etxekoen aurrean arituko zareten larun batean, baina kanpora ere baduzu joateko asmoa. Esate baterako udan, Quebecera zoazte. Oda, berriz ere egan pixka joan egingo zarete, Iker. Bai. Ni, esatizu, hogeita iruan topea jarri dut, Esan hori aprobetxatuko. Pena da, kriston proiektu zoragarri bat egitea azkenean aktuazio baten gelitza. Claro. Gutxinez aprobetxatzen kristolana atzean dago, gutxinez aktuazio pare bat itea, ez? Erabaki hartu genuen batez ere, guzti eskolakin aste osoan lanpetua gaude, eta esan guren saia aste burutan izan behar dira. Eta erabaki horregatik ere bizi nahi dugu pixka bat, ez? Orduan Euskal bakarra egingo duzuena larun bat honetakoa da. Kaua da, mar. Beraz, momentuz. Esperantza portxo bat, hor badago. Beraz, bakigu, ikusi nahi duena bintzat, momentuz larun batean. Ez zaudete bakarri gainera ikuskizun honetan, Ainhoa Arteta, mundu mailako beste soprano izar batzuekin izango da. Aizu, nola konbentzetu zenuten Ainhoa? Zer egin zenuten, telefonoz deitu, WhatsApp bat bidali da Ainhoa? Argi zeukan. Beak esan zion, egun hortan libertuko dut. Berintza inuntza deten, zuekin noa nahi dut, eta... Ze ondo, ez da? Hori da espaldiko harremana dokazuelako, seguro. Hori bai, ez bestela... Hori da. Gauza, komentazio bezala, nire agurra hori nahi nun ere ez. Azkenean berez izatean niretzak hori, bai lagun eta kriston artistaekin estenatokia partekatzea ez. Eta bat hori, Ainhoa Zeobeto eta Ainhoa Josu eta izpeakin batera ez. Baiz, bere agenda ere ez da izango makala, ez da, Josu? Baina berak garbi zeukan bereziki Ikerren azken emanaldia ez proiektua zenez, berak konpartitu nahi zuen agertokia. Bai.
Bai, aizpeagoenaga ere bertan izango da. Errezitatuko ditu... Arantxa Diaz Urbietaren testuak. Hoixe. Bai? Hoixe. Ongi lagunduta zaudete. Bai. Goxo. Oso hori da, Arantxixo, bai. Horratik, handia egin ere, Bai. lan egiteko hori talde kimika hori aurkitu da, ez da horrantxilloa da guretzako hori, ez? Nabaitzen da ere, estenatokian gustora zaudenean hori transmititzen da. Nabaritzen da, dia energia berezi bat, ez dakit... Bai, aizpeakin ere ensaioak zoragarrik izan dira. Aizpeagoenagarekin gainera umore ona eta hori bermatua dago, Eta unkigarria ezagututa. Testua entzutakoan eta hori, bizi izan dugun historia da pixka bat, eta entzuteakoan... Potentia da. Unkitu, Bai, ez da erreka izango larun batekoa. Bai. Orduan, ulertu egin behar dugu ikuskizuna. Gauza asko esan dituzu, Josu, zuk pianoa joko duzu. Bai. Iker, zuk Vitalirekin batera dantza egingo duzu. Ainoak abestu egingo du. Aizpeak errezitatu egingo du. Hoixe. Eta besterik? Besterik? Gure historia errezitatuko du. Hori da ere. Hori da. Bueno, besterik, guk esaten dugu besterik nahikoa ez palitz bezala. Bai, galdetzeko. Bueno, gero dago foko bat, eroriko den foko hori. Jarraitingo dugu, Nola erori, Zea gero gertatzen da gero. Izaten diakontu. Eta olako gertatzen dira, Olako gertatzen dira. Espero ezagun ez. Eta zuek besteak abesten ari direnean, edo errezitatzen ari direnean, zuek konzentratuta egoten zarete zuenean, edo alako artista puskak inguruan izan da, zuek ere gozatzeko aukera izaten duzue besteen lanarekin? Beida, koherentzia bat daukadena. Dena prestatuta dago, ondo kontatzeko gure historia, lau sentimendu horiek espresatzen, musika egokituta dago baita ere historia hori kontatzeko, eta Vitalik egindako koreografia bientzako baita ere prestatuta dago kontatzeko nolakoak diran sentimendu horiek. Eta ze nahi duzu sortzea publikoan, Iker? Sentimenduak aipatu dituzu orain, baina testuak errezitatzerakoan, dantzarekin, pianorekin, ze nahi duzu sortu publikoarekin? Bai, batez ere publikoak ere gu sentitu dugun gurekin eramatea, ez? Gurekin batera historia kontatzen duguna, gurekin batea bizitzea, ez? Eta hori da pixka bat aizpeak ere kontatzen da, berezia horregatik gure bizitzak kontatzen du lako. Horrez, guretzako zaila izango da, kontzentrazio hori mantentzea, ez imagin dut bizitza atzeak aguten zara eta hasieratik hasten zara kontatzen nolakoa izan denez, eta guretzako launtzako berdina izan da. Ensaioetan hori oso unkigarria izan da, bueltatu zehalako, ez? Azkena, ostras, larun batekoa kontzentrazio hori mantentzeko, zaila izango da, baina egia esan kriston gogoek. Eta zure kasuan gainera emozio puntu bat ere egongo da, ez? Azkenengo emanaldiak baldin badi, atarako kontua. Bai, esan argi daukat, Bai, unkigarra izango da. Baina emanaldia bukatu eta jendea txaluka hasi eta... A ber gero, nire reakziona izango den. Eta azkena dinosu, noiz pertsona batek bapatian esaten dau? Azkena da, esto nahi engizio, bizitza guztian dantzan... Ni pentsatzet, bai, gu batez erantzaik gure gorputza oso ondo ezagutzen dugu. Ni 40 urte ditut, eta, niretzako ere nik uste denbora iritsiela. Ni ondo sentitzen nahi zoain, nionako eta ondo bukatu. Bai, ez? Eta listea ondo goian utzi, baina zu nabaitzezu korputza noiz denboren egokiena nun da, hori da. Eta Iker, zu bakarrik ez, Vitalik ere agur esango diez. Bai, biek batera hartu duzu erabakia? Nola da? Biak batera, bai. Nik ez galdetu nion, ni argi neukan esan, zuk zure erabakia hartu, hori bakoitza esatzen, ni zurekin batera bukatuko. Zenbat urte dara mazu elkarrekin dantzatzen? Asko. Gu 2000 batean ezagutu ginen, Zuritxeko konpainian. Hogeita bat urte? Bai. Denbora asko. Denbora asko da. Oso berezia eta azkenen gure artean kriston kimika da, bere. Eta zu gainera dantzara lotuta beti, ez? Beti, umetatik, ez? Txikitatik, horrekin jaio. Horrela dantza egiteko, horrez da... Horrekin jaio iten da. Hori holan eramaten da. Bueno, etxean egingo duzu, Ez dakit. Estudia nahiko, horrekin nahiko. Horrekin jarraituko. Azkenean, dena, nizaten beti, dantzaria jaio naiz eta dantzaria hilko naiz. Hori argi daukat. Baina, ez dugu dena uzten alde bat, azkenean guk ikaslekin jarraitzen dugu, estudian jarraitzen dugu, eta baiekin ere manalditan eta hori, nizaten beti estenatokian egongo, ez gu dantzatzen, baina, ikaslekin batera. Hori ere polita da, Horregatik, azkenean jarraipen badauka. Gu bukatzen du eta ikaslekin jarraitzen du. Holakoa da bizitza ere. Josu, zu ere pianoiolea handia zaitugu. Nola ezagutu zenuten elkar? Nola sortu zen txispa hori?
begira, konpartitzen gure esperientziak. Eta zaila da batzutan bestei kontatzea nolakoak izan diren gure traiektoriak. Adibidez, ikusiko dezute egalan, larun bat hontan, kontatzen dugu, iritsi ginala momentu batera, egan egin behar gendula, musika ikasteko edo dantzatzeko, eta gure etxen ez geneukan aukera hori. Eta orduan, erabakitzea hori, 16-17 urtekin, gogorra da. Zatik, momentu baten, jende guztiak erabakitzen du bizitza normal bat egiteko, unibertsitatera jutea eta ez dakiz zer. Baina guk ez, Ikerrek erabakizun jutea Alemanira, eta ni Nueva Yorkera jo nintzen, eta, garai hartan askoze zailago zan bidaiatzea oain baino. Orduan, sensazioa desberdina da. Eta derrepente konduratzen zea zaudela hiri baten, eta ez dakazula ezer, eta denazuk egin behar dezu, eta ja... Bakarrik zaudela, eta edo zer gauza, bihurtzen da, kriston arazo bat. Baina gazte, ezta? Hori, oain pentsatzen dugu, azkena 15 urtekin zuetzetu, olako zerbait pentsatzen, kanpoa zoaz, dena berria da. Pozik zoaz, nola baita. Karo, pozik zoaz, azkenan etxetik, baina gaur, batzutan, hori da, geobizitza, zarenean hor zaudela, eta... Baina gu hain ikaslekin ikusten dugu, kanpora bidatzen egin ikaslekin, gaztea dira ere. Ostras, 15 urtekin, ikustentzea, ez? Oain pentsatzen zu, nola adin horrekin, posibil izanun bakarrik jutea, ez? Eta, noski gurasoi ere eskerrak eman, zati gurasoi gabe, ez dien hemen egongo, ez? Gurasoen babesa izan da. Oso garantzitsua da ere, hori behar dezu. Josu, zer da bizitza mota honen gogorrena? Hori bera? Bai, bakarrik sentitzea, hainbeste momentu bakarrik. Eta galtzea baita ere zure bizitzaren zati bat. Txorrada bat dirudi, baina zuk itzultzen zarenean Euskal Herrira, dakazu zure bizitzako epe bat, esan dezagun 8-10 urte, 12 urte, nabaritzen dezula desberdina zarela. Zergatik, ez dezulako ezagutzen telebistan saio bat jende guztiak ikusi dula. Abesti bat, gizarte honetatik kanpo izan zea epe hortan, eta orduan zati bat falta zaizu. Hoi da gogorrena. Baina gero horrek ere ematen dizu aberastasun bat hemengo gizarteak ez daukala. Beste zati batzu dituzuzok. Hori da, baina batzutan nahi dezu ez dakit bizitza pixkat erresagoa izatea. Baina, bueno.